Guk uste dugu emakumeen ahotsa entzun behar dela eta sinesgarritasuna eman, ezta? Alde batetik rebiktimizazio hori ekiditeko, baina beste batetik ikusten genuena zen hor inguruan sortutako mugimendu guztiekin eta batez ere hedabide batzuekin edo batzuen aldetik emandako notiziari emandako tratamenduarekin, zer nolako eragina zuen horrek beste biktimengan, ezta? Biktimak diren beste emakume batzuengan, oraindik agian pausua eman ez dutenak, eta ikusita salatzen dauen emakume baten aurrean horrelako erantzuna jasotzen dutela, esaten genuen, eta biktima den emakume bat zer pentsatuko du horrelako tratamendua euki ostean, ezta? Horrexegatik uste genuen eta komentatu eta esan genuen erantzukizunez jolastu edo jokatu behar dugula arlo desberdinetatik, ezta?